Euskararen eguna dela eta Mondragon Unibertsitateak Euskara bultzatzeko hainbat ekintza antolatu ditu. Jendea ondo pasatzeko prest dago, beraz, egin diezaiogun irribarre euskarari. Arrasateko Goi Eskola Politeknikoan, ikasle eta langileen arteko olinpiadak egin dituzte. Taulen jokoan, sokatiran eta patata tortilla lehiaketan giro paregabea izan dute. Iñakirena. Bai, oso. Zema denbora erramaztu tortilla prestatzen? Ordu erdi edo, ordu bete. Ondo atera da? Bueno, faiotxo bat ondo direz, baina, ezin ja kontatu dana, sekretu da. Zer da kontuan hartzen dezuena? Itxura eta zaporea. Zaporia, batez ere gatza baldin badoka, ze bat bestek ez du gatzik bota, baina bueno. Irabaziko dezuen? Ez, uste ja gatzu. Zagartak da, ez da tortilla paregabea. Ze bota diozu espreski, patata bakarrik? Bai, patatie, olitxo hona eta hori zelan da, kariño. Ez, ben nina sukaldarixa, ben ospain dagoen sukaldarixa eta itxusti hor marreaken porque danak oskoak hemen den. Bueno, ez izan ondoko taldeko bat izan da, induzkute boikota. Zertzen gozu, bigarren tortilla? Bai. Orduan, lehenengoan nola atera da? Ez dugu proba gontiko eta bildurra bat borra dugu, ez dakit gana dagoan, ez? Irabazteko intentzirik? Bueno, bai, podiunan egoteko, bai, bentzet. Lehenak, izan dira, 53 puntuekin, Antola 5.0. Gainontzeko fakultatetan ere, Euskararen aldeko festa giroa izan da. Oñatin, bertso bazkari jendetsua eta Euskararen egunerako lelo lehiaketa egin dute. Garela izan da Euskara xahata eta gazte eta upada gatxeki. Gero egin dugu taluak inta saldu, eta gero dut espliko lehiaketa. Pixua esmatzen dauena, euro baten truke pixu bat emun, eta esmatzen dauena irabazitzen dau, eta espliko beretzako. Eta gero azkenik betxe bazka izan inbiogula, eta uste baino jente izan punto eta. Favoretxo bat eskatzen dut nik, gutxinez euskeraz egin, euskeran alde eguna dena, bizi bat bihurtu dadin. Eskoriatzan, Euskararen berreskuratzearen inguruko bideo bat ikusi dute ikasgeletan eta mingainak dantzan jarri dituzte miluze lehiaketa divertigarriarekin. Egun polita izan da Euskararentzat.